Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur irailak 26, osteguna, elkarrizketa bakarra izango dugu. Gaurkoan gure ohiko kolaboratzailea den Javier Mangadorekin egongo gara eta honekin batera Sarasate pasalekuaren hirigintzaren gaiari amaiera emango diogu. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1936an, frankistak sartu ziren Arrasaten. Urte eta egun berean, 1936an, abiazio frankistak Bilbo bonbardatu zuten. Egun berean, baina, 2000garren urtean protesta antikapitalista handia izan zen Pragan, Munduko Bankuaren eta NDF-ren gailurraren aurka. Eta bukatzeko, 2014garren urtean, Ayotzinapako 43 ikasle bahitu eta desagertarazi zituzten Mexikoko poliziak droga trafikatzaileen laguntzaz. Aste honetarako agenda errepasatuko dugu. Ostegunean, alde batetik euskara eta munduko hizkuntza gutxituak hitzaldia egongo da Pikuxar Euskal Txokoan, Irurtzunen. Euskara eta munduko hizkuntza gutxituak izeneko hizkuntza komunitateen arteko elkarrizketa antolatu du Irurtzungo Pikuxar Euskal Txokoak. Solasaldian parte hartuko dute hainbat hizkuntza gutxituen hiztunek. Arratsaldeko 7etan Pikuxar Euskal Txokoan. Beste alde batetik, Arrosadiako liburutegi publikoan arratsaldeko 6etan irakurketa kolektiboa eta tertulia dialogikoa egongo da haurrentzat. Gerra oso ilustrazio politak dituen liburua da. Hitzek esaten dutena eta ilustrazioek adierazten dutena irakurri eta aztertuko duzu, eta ondoren irakurritakoari buruz denen artean hausnartu eta hitz egingo duzu. Bake eta bizikidetzarako liburutegiak programaren barruan. 8 eta 12 urteko bitarteko neska mutilentzat. Igandean, Nahiak Kantata kontzertua egongo da Baluarten. Nahiak Kantata kontzertuan 14 pieza zuzenduko ditu Iñigo Casalik eta gaurkotasun handiko gaiak dira bertan balioesten direnak. Nafarroako Ganbera abesbatza, Atarrabia abesbatza, Paz de Ziganda helduen abesbatza eta San Andres abesbatza egongo dira Baluarteko oholtzan kantan. Arratsaldeko 8etan izango da kontzertua eta sarrerek 15 euro balio dute. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Osasun Departamentuak UPNri aurre egin dio eta esan du ez dituela arazorik gabe pazienteak itxaron zerrendatik atera. Domínguez kontseilariak erregionalistei zorroztasun falta leporatu die eta departamentuak araudia eta sen ona errespetatzen dituela adierazi du. Chivite presidenteak profesionalen defizita eta irisgarritasuna aipatu ditu beste faktore problematiko gisa. Argazki nagusian, jende asko joaten da egunero hanburgesak kontsumitzera. Titularrean, kolapsoa arrotzapean hanburgesa lehiaketagatik. Erdiko berrian, gobernuak txalotu egin du Europak euskarari buruz egindako txostena. Hori koloreko berrietan, alde batetik, artxibatu egin da Iruñean taberna bati eraso egin zioten boixoen aurkako kasua. Beste alde batetik, hitzordu berria urriaren 6an Roncesvalles Zubirirekin. Jarraian, Eguzkiaren zirkuaren 5 emanaldi Arenan 2025eko maiatzean. Eskuineko berrietan, batetik, gidariei udan egindako droga testen 41%k positibo eman du. Bestetik, Nafarroan egoera irregularrean zeuden 267 gazte migratzaileei prestakuntza eman die. Azkenik, Jimenok eskua luzatu die gaur greba egiten ari diren hezkuntzako sindikatuei. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak 36.600 ikasle ditu laguntza premiekin, duela 5 urte baino 22% gehiago. 1.500 espezialistak ematen diete arreta ikasle horiei ikastetxe arruntetan eta berezietan. Argazki nagusian, merindadeen postuan Miguel Martínez Chocarro. Haren emaztea, Marian Aginaga Mendioroz, Anaia Andoni Martinez Txokarro, aita Miguel Martinez Otxoa, 50 urte gaztainzalea izan dena, eta sei bilobetako bi, Alonso Martinez Muñoz eta Leire Martinez Aginaga. Titularrean, 100 urte gaztaina saltzaile moduan. Martinez familia eta bere lokomotora ezaguna mende bat Nafarroako hiriburuko kaleetan. Eskuineko berrietan, alde batetik, Mexikok erregeari betoa jarri dio eta beste fronte diplomatiko bat ireki dio Sánchezi. Beste alde batetik, 2024ko errentan aparteko kenkaria milaka mutualistentzat. Jarraian, Nafarroa kirolean indarkeriagatik zigor gehien jaso dituen erkidegoa da. Goiko berrietan, batetik Maria Pilar Arroyo Sánchez Nikolai saria jaso du. Bestetik, Leitzara itzuli zen 8 hilabete geroago. Bukatzeko, Margarita del Val eta zientzia pandemia baten aurrean. Gara egunkariaren titular nagusian, EAJ PSEk Gogora institutua bereganatu du eta estatuaren biktimak kanpoan utzi ditu. Hauteskundeetako emaitzak alde batera utzita, bazkideek Gogora institutuaren zuzendaritzako 5 kide independenteetatik 4 bereganatu zituzten atzo. Argazki nagusian, Oyarzabal dugu Nizako defentsaren atzetik. Titularrean, argiak eta itzalak dituen erreal batek berdindu egin du Nizaren aurka. Erdiko berrian, Sarek presoen karpeta ixteko deia egin du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Gipuzkoako batzarren 76% erabakitzeko eskubidearen alde. Beste alde batetik, Ayotzinaparen aita den Clemente Rodríguezen hitzetan, Armada erruduna da, Ayotzinapako kasua ez da itxi. Jarraian, Israelgo armada bere tropak prestatzen ari da Libanoren aurkako lurreko operazio baterako. Amaitzeko, zinemaldian Javier Giner esandako hitzak ditugu. Ez dugu tokirik gertatzen zaigunaz hitz egiteko. Berriaren titular nagusian, estatuaren indarkeriaren biktimarik ez da izango Gogoraren zuzendaritzan. ETAren biktimak eta adituak sartu dira institutuaren zuzendaritza kontseiluan, baina kanpoan utzi dute Pilar Garaialde. Eusko Jaurlaritzako Justizia sailburuak nabarmendu du Gogorak ziklo berri bat irekiko duela memoria politiketan. Argazki nagusian desagertuen argazkiak haien eskolan 10. urteurrenagatik. Titularrean, Ayotzinapan egiaren bila. 10 urte bete dira Ayotzinapako 43 ikasle desagertarazi zituztenetik. Ezkerreko argazkian Adrian García de los Ojos daukagu. Titularrean, sexu abusuen kontakizuna beste inork halakorik ez pairatzeko. Honen beheko berrietan, alde batetik, Libanon sartzeko prestatzen ari da Israelgo armada. Beste alde batetik, Costa Gavrasen filmak harrera beroa jaso du zinemaldian. Goi ezkerreko bi berrietan, goikoan Eva Blanco EAko idazkari nagusiaren hitzak ditugu. Adostasun zabalek ezin dute baldintzatu gehiengoaren borondatea. Behekoan, euskara alemanaren azpitik jartzen duen dekretua onartzeko urratsa egin du PSNek. Goiko berrian, zainak eman diskoa, Olatz Salvadorren betiko esentzia bilgarri berritan bildua. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, informazio piketeekin hasi dute greba hezkuntza publikoko irakasleek. Kalera atera dira hezkuntza publikoko irakasleak, sektore horretako sindikatu guztiek bat egindako deialdian. Orduotan zenbait ikastetxeetan pikete informatiboak egiten ari dira. Hala nola, Iturrama BHI, Biurdana BHI, Patxi Larrainzar eta San Frantzisko ikastetxean. Eskuineko berrietan, goikoan, LAB sindikatuko Josu Arraizen hitzetan, nekea eta haserrea helarazten ari gara greba honetan. Greba egiten ari dira hezkuntza publikoko irakasleak dituzten lan baldintzak hobetzeko beharra dagoela sinetsirik. Hezkuntza publikoko sindikatu guztiek bat eginda ratioen jaitsiera, eros ahalmenaren berreskuratzea, lan taldearen egonkortzea eta lan zamaren arintzea eskatzen ari dira. Behekoan, berriz, itxaron zerrenden egoera mantendu ezina, baina konponbide magikorik gabea dela dio Chivitek. Zerbitzuaren kalitatea nabarmendu duten arren, itxaron zerrendak murriztea premiazkoa da. Hala ere, Dominguez osasun kontseilariak legea errespetatu dela eta ez dela inor atera itxaron zerrendatik arrazoi edo justifikaziorik gabe adierazi du. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, hodei ugari eta euria izango dugu. Haizeak indarra galdu eta ipar-mendebaldera joko du. Beraz, orduak pasa ahala tenperatura jaitsi egingo da eta eguneko tenperatura baxuenak azken orduetan neurtuko dira. Fronte batek zeharkatuko du Euskal Herria eta denena egingo du euria. Alabaina, kantauri isurialdean sarriago eta ugariago egingo du. Arratsalde gauean ezegonkortasuna zertxobait handiagoa izango da, beraz, euria zaparrada moduan egingo du. Ostiralean giro freskoa zaparrada batzuekin eta haize zakarrekin izango dugu. Eguraldia nahasia izango da, hodei ilunak eta ostarteak izango ditugu, eta noiznahi botako ditu zaparradak. Gainera, arratsalde gauean partean baliteke zaparradak trumoitsuak izatea. Mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da, batez ere goiz erditik aurrera eta kostaldetik gertu. Baliteke tarteka enbarazu egitea. Tenperatura nabarmen jaitsiko da eta orokorrean 15-18 gradu arteko balioak izango ditugu. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzailea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek? Oso ongi. Bueno, zer kontatuko diguzu gaur? Bueno, pues, aurrekoan egin genuen pixka bat eten bat, zera gure gaian, eta lehenago jorratzen genuen zera Sarasate pasolekuko bueno, historia pixka bat, ez bakarrik Sarasate pasolekua, baizik eta ingurua ere bai. Zergatik dagoelako proiektu bat, gaur egun, bueno, oraindik ez dago proiektua, baina asmoa bai eta proiektuen zera lehiaketa egingo dute ere bai, gertu. Birmoldatzeko batez ere trafikoa, ez? Orduan, ideia zen, jorratzea pixka bat, trafiko moldaketa horrek eragingo dion zera zonaldea, edo eragingo duen zonaldea, ez? Eta zonaldea izango da Sarasate pasalekua, bera, baina baita ere, hegoaldeko aldea nolabait esateko, etxeak eta plazak eta historiak, ez? Eta gaur, hain zuzen, zonalde hori jorratuko dugu, asmoa da. Mugak izango dira gutxi gora behera San Ignacio etorbidea, alde batetik, Lizarra kalea, hegoaldetik, eta beste aldetik, zera mendebaldetik, zera, Jango Miranda kalea. Orduan, han dauden, etxeak, etxe multzoak eta plazak, jorratuko ditugu pixka bat. Orduan, hasteko, bueno, pues hasiko gara, igual hemen txuleta daukat, gaurko Lizarra kalea. Lizarra kalea modernoa da. Osea, esan nahi dut, ez dela betidanik, izan han. Eta, norabidea ere aldatuta dago pixka bat. Ez asko, baina lehen okertuta zegoen, ez zen, kalea, Eta zer zen? printzipioz. Zer zen? Bueno, hori zen, lehen komentatu genuen, harresietan bazegoela, militarrek, bazuten lege bat, ezarri zuten lege bat, ley de zonas polémicas, eta orduan harresi inguruko zonalde guztiak libre egon behar ziren. Beraz hori zen libre. Hori printzipioz zegoen libre, ez guztiz libre, baina Baina zergatik ezin zen hor? Defentsarako, defentsarako. Defentsa, claro, logikoa da, ja komentatu dugu bateren batean. Claro, defentsa, eraginkorra egiteko, aurrealdea izan behar da libre, zera, ikusteko, etsaiak ikusteko, zera, luze-luzetik, ez? Kontua da, eta horregatik zen, ley de zonas polémicas, baziren, hemen Iruñan ziren hiru zonalde polemiko horiek, eta ezin zen lehendabizikoan, bueno, baziren nahiko, ba, zehatzak, ez metrotan adierazita, baizik eta artilleriaren, zera luzeraren, arabera. Orduan, lehendabiziko, zonaldea zen mosketoi baten tiroaren luzera, irispena. Bigarrena zen kainoi baten irispena, eta hirugarrena zen handik harat. Ikusteko, ikusi arte, osea, begi bistan izan arte. Eta horren arabera, baziren, pues, edo arras garbi izan behar zen zonaldea, edo etxe, bueno, xumeak, egurrezkoak, edo adreiluzkoak, hola, arbol xumeak ere bai, eta, osea, baziren holako, zera, zehapen batzuk, ez? Baina barrura hemen Iruñan, claro, pentsatu behar dugu Iruña hiri konkistatua izan zela. Orduan etsaia ez zegoen bakarrik kanpoan, izan leike ere bai barruan. Orduan, barrura ere bai bazen zonalde bat libre, utzi beharrekoa, ez? Eta justo da zonalde hau, gaur jorratuko dugun zonalde hau. Gero ja, bueno, zera lege hori leundu joan zen, pixkanaka, pixkanaka, ja mehatxuak frantsesen aldetik batez ere, ez? Mehatxuak, pues ez ziren hain gogorrak, hain, bueno, pues orduan ja leundu zen pixka bat, ez? Baina, printzipioz, zonalde hori, pues, zegoen, ba, bueno, pues, libre, era guztiz libre. Eta orduan, han osatu zen, hirigintzaren arabera, osatu zen alde batetikan, bueno, etxe multzo batzuk, San Ignacio, kaleko, garai hartan zen kalea, gaur egun da etorbidea, ez? Kaleko lehendabiziko etxe multzoak, 2, 4 eta 6 zenbakidunak, eta 8 uste dut ere bai, ez, 6, zenbakidunak bakarrik, eta gero Vinculo plaza, eta gero ja bazegoen beste zonalde bat, Ciudadelaraino bazen beste eremu bat, beste orube bat, ez? Gero komentatuko dugu zertan erabili zen. Eta hori guztia zen takonera. Aurreko egunetan ere bai komentatuko genuen, takonera. Osea, takonera zen, Sarasate pasealekutik gaur egun takonera dagoen mugaraino. Osea, luze, luzea, oso Orain handia bada, lehen. Bai, lehen oso handia, oso. Eta gainera erabiltzen zen, claro, ezin zen, eraikin han, orduan bueno, erabiltzen zen, pues, jendearen, zera, ba, bueno, pues, atseden hartzeko eta batzutan, landatuta, lorategia landatuta, nola edo hala, eta, bueno, pues, plan horretan, ez? Kontua da ja, zera, hirigindu egin zen, osea, urbanizatu egin zen azkenean, ez? Orduan, Lizarra kaletik behera, hasten ba, behera esan nahi dut, iparraldera, hasten baldin bagara, pues hori, Lizarra kalea zegoen. Bazegoen paseatzeko bide bat, baina hori, norabidea zen pixka bat desberdina, okertu pixka bat. Eta gero, egin zen lehendabizikoa edo hirigindu zen lehendabizikoa izan zen San Ignacio, baina San Ignacio kalea. Claro, San Ignacio kalea iristen zen San Nicolas portaleraino. Gaur egun, bueno, gaur egun, Carlos hirugarrena zine aretoa zegoen tokiraino. Bakarrik puska hori. Eta gero, ja Lizarra kalea hasi zen hasi zenean, hirigintzen pixka bat, orduan, hasierako, izena izan zen San Ignacio ere bai. Orduan, bata zen San Ignacio kalea eta bestea zen San Ignacio zeharbidea, zeharkalea, travesia. Ze originalak. Nola? Ze originalak. Bai, bai. Kontua da, claro, Lizarra kalea, orduko San Ignacio kalea baino luzeagoa zen, osea, zehar kalea luzeagoa kalea bera baino. Eta orduan, claro, bakoitzak zuen zituen bere zenbakiak. Orduan, claro, pues eskutitz batean jartzen baldin bazuen helbidea San Ignacio 3, adibidez, ez? Jo, San Ignacio zer zen, kalea edo zehar kalea. Orduan, postariek hasi ziren, nahasten, eta baziren problemak, eskutitzak ez ziren iristen, edo nahasten ziren, edo galtzen ziren, edo la. Eta azkenean erabaki zuten, ba, bueno, pues, zera, San Ignacio izango da zuzena, gaur egungoa, eta bestea izango da Lizarra, Lizarra kalea. Eta hala geratu zen, ez? Hasiera hasieran, San Ignacio, gaurko San Ignacio elizaren ondoan, zegoen, lehendabiziko etxe multzoa zen ingenieroen komandantzia. Osea, hortik hasi ziren, hasten ziren ja kuartelak. Osea, hortik Ciudadelaraino baziren kuartelak, ez etxeak. Hori izan zen, nahiko berandu arte. Eta orduan zen ingenierioan komandantzia. Jarraian, bazen beste kuartel bat, eta zen Zalditeria kuartela. Kuartel oso oso luzea, ia-ia Ciudadelaraino iristen zen. Osea, pentsatu behar dugu luze-luzea zela, ez? Bien artean bazen, bueno, pues, zera, inda txiki bat, estua, hemen Iruñean, zera, izendatzen, esaten da, belena bat, iluna, zikina, osea, jendea sartzen zenan, pues, egiteko egin beharrekoak eta hola, orduan bazen usain txarra betik, iratxak eta historiak eta osasunaren aldetikan ez zen oso egokia, ez? Eta azkenean hirigintza berrian, erabaki zuten bertan, kale bat irekitzea, gaur egun García Castañón kalea, zabaldu eta, bi kuartelak kendu, ez? Eta gaur egun lehendabiziko etxe multzoa da, pues, avenida zine aretoa zegoen, zera etxe multzoa, eta bigarrena ja dira etxe bizitzak, dena etxe bizitzak, zine areto bat zegoen, Príncipe de Viana, bere momentuan, eta luze-luzea, ez? Kontua da, Zalditeria kuartel handi horretan bazirela, claro, zaldiak, zaldiak, baina ehunaka, igual 800 zaldi. Orduan, claro, bazka ematea, eman ez ezik, edateko ere bai eman behar zitzaien. Orduan, non? Ondoan badago Vinculo Plaza gaur egun, eta Vinculo Plaza, osatu zuten, ez? Eta bertan jarri zuten aska bat, iturri bat, hemen esaten dugu aska, ez? Aska luze-luze bat, tamalez ez da kontserbatu, ez da mantendu, osea, galdu da, baina oso aska ikusgarria handia zelako, ez? Aldiro, emateko, uste dut zirela, 80 zaldiei edatera emateko. Claro, eman, claro, baina 800 ziren, Osea, 10 aldiz, handiago, gehiago, ez? Orduan, claro, zaldiei eman behar zaie bitan, egunean bitan edateko, gutxienez. Orduan, pentsatu behar dugu egun osoan, bazirela zaldia gora eta behera handik, eta jakina, kakak. Orduan, nahiko toki, bueno, zikina zen ere bai, ez? Eta handia izan beharko zen, ez? Eta handia, bai, handia. Ikaragarria handia zen, luze-luzea zen. Sartzen zuen, igual, badaude argazkiak, argazkiren bat. Pues plazaren erdia edo gutxiago. Ba, plaza ez da oso handia, ez? Ez da oso handia, baina, bueno, horrek izango luke 20 metro erraz, hogei, hogeita bost metro erraz, holako aska puska bat, ez? Hori kendu zen. Esan behar da ere bai, hor Vinculo plazan, claro, Vinculo plaza hartu zuen izena Vinculo etxetik. Vinculo, ja, komentatu genuen aurreko batean, bazela tegi bat, batez ere irina edo garia gordetzeko. Prezioen goraberak, ba, leuntzeko eta hola, ez. Orduan, Vinculo etxe puska handia zen, gaur egun posta etxea dagoen tokitik Lizarra kaleraino iristen den, zera, luze hori guztia, bazen, zera, Vinculo. Orduan, plazari jarri zioten Vinculo plaza. Hori, badago beste, ba, pasadizo bitxi bat, ez oso ezaguna, 19. mendearen erdian, laurogeita bederatzitik berrogeita hamabira, 3 urtetan egon zenan zezen plaza, Iruñeko zezen plaza. Bai, kontua da, plaza zaharra, hasiera hasieratik hasi zen, arazoetan. Gaizki eraikina zegoen, eta arazo pilo bat, zera suertatu ziren, ez? Azkenean erabaki zuten eraistea, ez? Osea, bota hori guztia eta egin berri bat, toki berean, baina berri bat, hori zen, orain Gaiarre antzokia dagoen tokian, han zegoen. Baina, claro, hori bitartean, bota eta eraiki bitartean, pues, 3 urte geratu zen, zera Iruña, pues, zezenik gabe, zezenketarik gabe, eta holan hori ezinezkoa zen. Orduan, militarrek eman zuten baimena, hori izan zen negoziazioa ez zen nola nahikoa izan, bertan, kentzeko, jarri eta kentzeko, plaza bat, jartzeko, ez? Orduan, San Ferminetan San Fermin aurrekoetan eraikitzen zen, desmontable zen, ez? Eta ondoren, pues, kendu behar zen, osea, de quita y pon zen plaza hori, ez? Osea, herrietan jartzen duten antzeko bat. Bai, zurezkoa zen, eta, bueno, pues, hor ere bai badaude, izan ziren bere gorabeherak, zera kontratuan ere bai, zera, kontratistaren, osea, gero, zera, jabea zen, udala, baina alokatzen zuen, orduan baziren gauza, bitxi batzuk, eta beste batean igual komentatuko ditugu. Eta, 3 urte horietan, claro, entzierroa aldatu zen ere bai, ibilbidez. Eta orduan, hasi ordez, orain hasten den bezala Santo Domingo kalean, claro, oso gertu zegoen, San Nikolas portalea, hegoaldetik. Orduan, handik zen oso erreza, haraino iristea, zezenak, eta handik entzierroa egitea, osea, geratu zen mini entzierro bat, entzierro txiki bat, 100 metrotakoa. 100 metrotakoa, Nafarroako Korteen kaletik, osea, Carlos hirugarren, San Ignacio elizatik, Vinculo plazaraino, 100 metro eskas. Eta orduan izan ziren, bueno, han entzierroak ere bai, ibili ziren urte batzuetan. Gero, aurreratuko dugu. Aurrekoan ere bai komentatu genuen, Sarasate pasealekuan bazegoela etxe handi bat, Misericordia etxea. Han alokatzen ziren, pues, bueno, zaharrak eta umezurtzak eta, bueno, ondasunen zera menpean zegoen nolabait esateko, ez? Beti ibili zen gaizki diruz. Orduan, diru laguntza udalaren partetikan eskasa izaten zen beti, beharra zen handia, eta orduan saiatzen ziren beti, dirua lortzeko bide batzuk, ezartzen, ez? Jarri zituzten tailer batzuk barruan, alokatzeko, osea, eta, beste ideia horien artean izan zen frontoi bat, jartzea frontoi bat alokatzeko, eta jarri zuten. Misericordia etxeko frontoia, Juego Nuevo deitu zitzaion, ze, claro, hemen Nafarroan, joku zaharra, legezko jokua zen irikia, osea, plaza jokua zen, Baztanen egiten den bezala, gaur egun oraindikan luze modalitatekoa, luze eta rebote eta horiek, eta guante, egitekoa, pues, hemen ere bai, osea, Nafarroa osoan hori zen, pilota jokua, juego viejo, legezko jokua, ez? Eta hau ja zen itxia, lehenago izan zen, claro, etxe puska handia zen, Eta bazuen, erdian patio bat, lorategi bat, oso polita, badaude oraindik argazkiak, baina lehenagoan jarri zuten trinkete bat. Trinkete bat, claro, dirua lortzeko, ez? Eta gero, ja, erabaki zuten egitea frontoi, bueno, handia, luzea, bazen, Sarasate pasealekutik Fernandez Arenas karrikaraino, hori zen luzea, beraz, nahiko luzea. Armarriak baziren, zea jendea jartzeko eta, osea, gradak, ez? Eta alokatzen zen. Han, antolatzen ziren partiduak, eta alokatzen zen. Eta orduan, diru horrekin, laguntza moduan beti eskasa izaten zen, ez? Orduan, claro, hori guztia desagertu zenean, Misericordia etxea, halako batean, hogeigarren mendearen hasieran, zeran lehenengo hamarkadan, hor bigarrenean, zera erre egin zen. Erre egin zen, eta orduan, erabaki zuten aldatzea gaur egun dagoen tokiraino eramateko, ez? Eta orduan berririgindu zuten hori guztia, ez? Hori kendu zuten, Eskolapio ikastetxea ondoan zegoen ere bai, kendu zuten, hurrengo etxe multzoa zen, Espainiako banketxea hori mantendu zen, eta tarte horretan, eta postetxea, Vinculo etxea ere bai kendu zuten, orduan, geratu zen orube handi handi bat, luzea eta zabala, eta han, etxe multzo asko, batzuk egin ziren, ez? Eta kale bat iriki, kale bat, kale berri bat, eta hori da Fernandez, esto, García Castañón kalea. Eta atzetik beste kale txiki bat irekitzea, Ba, komunikatzeko besterik gabe, eta da Fernández Arenas kalea. Kontua da, García Castañon eta Fernández Arenas, Concepción Fernández Arenas eta Vicente García Castañon senar-emazteak ziren. Eta, bueno, zera, Amerikara joan ziren, eta han dirua egin zuten, bueltatu, eta hil zirenean biak, orduan, zera, herentzia moduan utzi zuten dena, eta dena, bueno, bazen diru asko, Osea, 2 milioi eta piko, zera, akzioak bazituzten, errentak eta historiak, Nafarroako gobernuari utzi zioten, ez? Eta Nafarroako gobernuak miserikordia etxea eman zion. Orduan, zera, ongile moduan geratu ziren miserikordia etxean, gizon emakume hauek, ez? Eta orduan, erabaki zuten, pues hori, bi kale horiei beren izenak ematea. Eta gaur egun miserikordia etxean, gaur eguneko miserikordia etxean, badago plaka bat sarreran, eta beraien oroimenez, ez? Bai. Ze izan zen laguntza handia, ze bestela, bueno, ba, ezin izango zen etxe berria, miserikordia etxe berria eraikin. Eta zergatik erre zen, edo ez dakigu? Pues zaharkituta zegoelako eta azkenean erre zen, bai. Ez zen nahita, Ez zen nahita izan, ze geratu ziren kalean, osea, kale gorrian geratu ziren guztiak. Ba, bueno, pues, heldu ziren bi hauek eta diru horrekin, pues, lortu zuten. Orain komentatu duzun hori hemen ere gertatu da, Iruñan, Osea, nahita erre ere bai. Hori egin zen zezen plaza zaharrekin. Nahita erre zen, berri bat, eraikitzeko, ez? Aitzaki moduan. <laughs> Nola? Aitzaki moduan. Bai, aitzaki, bueno, ja eraikitzen ari zen, Izan zen eragiteko pixka bat, azeleratzeko <laughs> pixka bat kontua, ba, bueno, ba, espada, ba, erreko dugu eta listo, eta erre zen, eta han geratu zen, ba, bueno, nork erre zuen? Ba, auskalo. Izan zen kasualitatez, ba, udan, ba, bueno, ez, osea, erre zen, erre zuten. Bale, orduan, frontoi horretan hasi zen erremonte modalitatea. Osea, justo ziren, garai urte haiek, ez? Zera Juanito Mollak inbentatu zuenean erremonte modalitatea, eta orduan hasi zen bertan. Gero ja Euskal Jai, zera frontoi berria eraiki zuten eta han bai garatu zen ongi, ez? Baina lehenengo saiakerak egin ziren bertan, frontoi horretan. Eta frontoi hori kendu zutenean, han bertan egin zuten kalea. Probestu zuten kalea, García Castañon kalea, egiteko. Beraz, gaur egun, kale hori, García Castañon kalea, dagoen tokian lehen bazegoen frontoi bat. Hemen, pilota zaletasuna handia izan da betidanik, ez? Gero, bazuen araudi bat oso bitxia, claro, alokatzeko ziren, ez? Zen, ez? Orduan, edonork har lezake, zera, ordu bat edo bi ordu edo ba, alokatu jolasteko, ez? Jokatzeko. Baina, jarri zuten debeku batzuk, eta hemen txuletan dauzkat apuntatuta, ze da, nahiko bitxiak, ez? Debekatuta, debeku bat ziren, gramatikariei jokatzea eta ikustea. Osea, gramatikoak, gramatikalariak, zer ziren horiek, ez dakit. Pues horiek ezin ziren ez sartu, ez jokatu. Eta hori Ez ikusi. ez dakigu zergatik. Pues, zera, oso, osea, kategoria handikoa ez zelako. Osea, jende seria zen, orduan, ba, bueno, eta bere lana zuten, eta orduan horiek ez. Alde batetikan. Gero, merkatarien morroiei ere ez, osea, ezin zuten sartu eta jolastu, baina jaiegunetan ordu bietatik aurrera bai. Osea, horiek ziren muga bat. Gero, lizentziatuei eskola egunetan debekatuta zegoen ere bai. Deitzen ziren lizentziatuak. Baina, bueno, osea, nik uste dut zirela irakasleak, maisu maistrak, eta hola. Orduan, eskola egunetan ezin. Gero, APSen zerbitzariei, jaiegunetan ere bai debekatuta zegoen. Eta gero agertzen da ohartxo bat nik oso ongi ulertu ez dudana, epaiketa egunetan murriztua. Osea, baldin bazen epaiketa bat hirian, orduan momentu horretan, ez dakit zergatik, murriztuta zuten ere bai erabilera. Orduan, halako, gaur egun, jo, pues, iruditzen zaigu arraroa, ez, xelebrea gutxienez, ez? Hori, gero, inguruan, osea, Vinculo plazan bertan ere bai bazegoen, lehen, guk, zera ezagutu dugu, baina duela urte batzu ja bota zuten, beste zine areto bat, eta ziren Alkazar zine aretoa hegoalde partean zegoen. Bueno, pues, eraikin hori erabili zen, zera zine areto moduan, baina ez zen zine aretoa, zen beste frontoi bat, Perkain izeneko frontoia. Eta izan zen nahiko bitxia ere bai. Horrek, iraupen murriztua oso motza izan zuen 1937tik 41era. Osea, 4 urte eskas iraundu zuen, baina oso herrikoia bihurtu zen. Han egiten ziren, partido profesionalak ere bai, alokatzen zen ere bai, baina eta apostuak ere egiten ziren. Eta batzutan gertatzen zen, pues hori, hemen Iruñan, Iruñerriko jendea, zera, ba, abeltzainak eta baratzekoak eta hola, zera, etortzen ziren, asteburutan, batez ere larunbatetan, azokara, ez? Gauzak, zera, hori, saltzera eta hola, ez? Eta behin baino gehiagotan, pues, behin, salduta, saldu beharrekoa salduta diruarekin frontoira, ez? Apostuak egiteko eta galdu eta, ba, etxera, bueno, burumakur bueltatu, ez? Eta zer gertatu zitzaion frontoi honi? Kendu zuten. Bueno, kendu zuten ez, bihurtu zuten zine aretoa. Zine aretoa. Eta, bitxia da ze, osea, ez zen ukitu, erabili zen ezkerreko pareta, jartzeko pantaila, eta gero, pues, ez era, armailak eta, pues, aretoa, egiteko, ez? Horregatik, nik gogoratzen dut oraindik ze nik ezagutu nuen zine areto hori, claro, zen luzea, osea, justo alderantziz beste zine aretoetan gertatzen den bezala, ez? Zera, luzea eta pantaila barrenean, ez? Hau zen luzea, baina pantaila erdian. Orduan, tokatzen baldin bazitzaizun lehendabiziko, iladan, muturrean, mutur batean, ez zenuen apenas ikusten, ze bazen erabat zeharka pantaila, ze bazen luze-luzea, eta gero pantaila erdian, ez? Orduan, ez zen ukitu, bakarrik egokitu egin zuten. Eta oraindik ikusten da, osea, gaur egun, Tutera kaletik baldin bazoaz, zera, hegoaldera, ezkerrean geratzen da, toki hori, komentatzen dugun, toki hori, eskuinaldean dago, zera Corte Inglés gaur egun, ez? Pues justo, aurrean eta Vinculo plazara aldeago, eta, badago, etxe multzo horretan zonalde bat non ez dauden ez leihotik, ez balkoitik, ez deus. Eta gainean ikusten da dela frontoi bat, osea, goiko aldea da zera arku txiki bat, osea, frontoiaren paretaren beste aldea, atzeko aldea. Eta beste kalean, Sancho el Mayor kalea, ikusten da beste hainbeste, ez? Eta bazen sarbidea, hango sarrera, ez sarrera nagusia zen Vinculo plazan, baina, pelotarien sarbidea, takila bat zegoen ere bai, orduan, eta oraindikan, ikusten da, dago ikusgai, osea, begiratzen baldin baduzu ongi, nabaritzen da hori frontoi bat izan zela. Eta orain zer da etxebizitza? Utzita dago, dirudienez. Ez dakit. Eta, claro, partikularra da, eta ez dakit zer egingo duten horrekin. Hori pendiente dago. Bale, baina, claro, bai Misericordia etxeko frontoia eta lehengo trinketea, bai hau Perkain, berriak ziren, hori, hogeigarren mendean. Eta lehenago zer egiten zuten? Baziren beste frontoi batzuk, bai, baziren San Agustin kalean beste bat, bi, txiki txikiak, osea, nahiko, ba, bueno, Eta orduan non jokatzen zuen jendeak, non pilota zaletasuna handia zen. Pues, garai batean, 18., 17, 18. mendeetan, erabiltzen zuten kale berria. Kale berria, la calle nueva, garai hartan, bueno, betidanik izan da burgoen arteko lubanarroa, fosoa, ez? Gaur egun, bueno, ja txukunduta dago eta beste kaleak bezalakoa da, ez? Baina garai batean, bueno, pues, zen, toki utzia eta hola, eta han erabiltzen zuten, claro, luze jokatzeko. Beti ez pareta baten kontra, baizik eta luze, plaza moduan, ez? Baina batez ere egokitu zuten orube handi bat, zabal eta handia, nahiko aproposa, eta zen Vinculo plazatik Ciudadelaraino heltzen zen, zera, orube zabala. Hor zegoen, claro, ley de zonas polémicas horrek eraginda bete-betean, osea, ezin zen eraiki. Eta orduan, pues, nola edo hala, han hasi ziren jokatzen, areagotu egin zen kontua, militarrek azkenean utzi zuten pixka bat, bueno, pues holako pareta, claro, plaza jokoan badaude bi pareta, frontoia bera, ez oso handia, eta gero errebotea ere bai, badaude bi, ez? Bueno, pues errebotea eraikitzeko problema handiak izan ziren, azkenean utzi zuten, ba, total, azkenean, pues, han, kantxa bat osatu zuten, baina zabala, plaza jokoa egiteko. Hori, Baztanen bezala, ez, luzea jokatzeko eta hala. Eta, hori, izan zen 1879tik 95era. Beraz, 25 urte hor nonbait luze, ez? Hor nonbait. Hor, claro, azkenean erabili zen lehenengo zabalgunea egiteko. Baina garai haien artean, pues, erabili zen pilotaleku moduan, ez? Orduan, claro, han, jokatzen zen luze, modalitatean eta hori guztia, baina baita ere egiten ziren beste, herri kirol batzuk. Gaur egungo herri kirol batzuk, batzuk galduta daudenak. Eta bat zen palankarien apostuak, palankarien, lehiak. Eta zer da hori? Palanka bat botatzeko, bazen, claro, zera, harriak zulatzeko erabiltzen ziren holako palanka, burdinezkoa edo holakoa punta batekin, pon, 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 ez, zera zulatzeko, ez? Orduan, hemen beti egin da ofizioetatik, kirol bihurtu dira, ez? Orduan, bueno, pues palanka hori bota, bota. Eta bai, bai, bai. Claro, astuna, oso astuna zen. Eta orduan, claro, hori, nahiko kirol bihurtuta, nolabait, komilartean kirol bihurtuta, lehiak eta postuak egiteko, arau batzuk jarri zituzten, eta baziren estiloak, estilo diferenteak. Adibidez, zera, gaur egun jabalina botatzen den bezala, ematen du naturalena, ez? Ba ez, hemen ez zen horrela egiten. Egiten zen diskoa jaurtiketa bezala. Osea, hartu sorbaldatzetik, buelta batzuk eman, eta askatu. Hori zen, nola zen? Era bat. Baina nafar era zen, zera jabalina bezala botatzeko. Orduan, apostuak eta desafioak eta egiten ziren. Eta, hona ekarri dut bat oso, bueno, famatua izan zena, bazen oso, lehia horiek, lehiaketa horiek ziren oso jendetsuak, Orduan egin zuten desafio bat Lezako batek egin zion desafio bat iparraldeko bati, hori jaurtikitzeko, ez? Palanka jaurtikitzeko, palankariak. Orduan jende asko etorri zen Leizatik, baina iparraldetik ere bai. Osea, fronton, bueno, kantxa, bi, osea, Eta jolasten zuten ezberdin, ez? Nola? Ez zutela, modu ezberdinean jolasten. Eta hori da kontua, hori da kontua. Hor izan zen koska. Orduan, kontua zen apostu fuerte egin zela, ez? Eta jende artean ere bai, osea, egin ziren apostuak, ez? Baten alde, bestearen alde. Leizarra zen oso indartsua, bestea meago zen. Orduan, ba, bueno, pues, Lizarrakoen alde, ez, egin zuten. Baina, claro, botatzeko, jaurtikitzeko erak ziren desberdinak bien artean, eta batek Era Lezakoak bota zuen, jaurtiki zuen, zera modu horretan, nafarreran, baina bestea egin zuen bere moduan, ez? Osea, disko bezala, ez? Eta irabazi zuen. Eta jendea haserretu zen, tranpa, hori ez da legala, hori ez da legezkoa, hori ba, eta sekulako istilua montatu zen, ze jende asko zegoen, ez? Total, ez era iparraldekoa harrapatu nahi zuten, eta ez dakit errekera bota edo ez dakit zer. eta ospa egin behar izan zuen, norbaitek azkenean lagundu zion pixka bat, ze claro, harresiaren ondoan zegoen jokua, tokia. Eta orduan, igo harresia eta bestaldetik, salto egin, lagunduta, eta ospa egin zuen handik Frantzia aldera. Orduan, hemen esaten den bezala, tuvo que salir por patas. Zen errezago berriro egitea eta biak modu berean egitea. Ah, baina hori ez zen egiten, osea, apostuen munduan horrek ez du funtzionatzen. Hori behin eginda, horrek balio du eta ez dago besterik, eta galtzaileak ordaindu. Gero, osea, palanka kirol, zera, herri kirolaren aldetik badago beste anekdota, hau ja ezagunagoa, ze izan zen, itzala handikoa, hotza handikoa izan zen bere momentuan, 50. Hamarkadan, zera, hogeigarren mendearen, 50. Hamarkadan, nik ezagutu nuen jaio nintzelako, garai hartan, ez? Halako, bazegoen tipo bat, duela gutxi, duela urte gutxi, hil zena, Miguel de la Cuadra Salcedo. Nahiko ezaguna izan zen, igual zuek gazteok ez duzue ezagutzen, baina, tipo aventureroa zen, Espainiako telebistan ibili zen, El Conquistador antzeko programa bat egiten, abenturak eta historiak, umeak eramaten Amazonas ibai zonalde horretan oso ibilia zen, erreportaje asko egin zituen telebistarako, eta orduan tipo oso famatua zen. Eta hori, gazte garaian, beraz garai hartan, 50. hamarkadan, tipoa zen kirolaria, hain zuzen jabalina jaurtitzailea. Jabalina, botatzen zuen, ez? Jaurtikitzen zuen. Eta tipo oso ona, tipo, ba, bueno, fuertea, eta oso ona zen. Eta, momentu hartan, munduko errekorra, jaurtiketa horretan, munduko errekorra zegoen, 80 metro, 80 metro luze. Honek, iritsi zen, hau iritsi zen, zera, olimpiadetara, garai hartako olimpiadetara, eraman zuten, ez? Jaurtitzaile bezala, ez? Eta orduan jaurtiki zuen, baina jaurtiki zuen jabalina, zera, disko bezala. Eta orduan bere jaurtiketa izan zen 112 metro. Osea, laurogeitik 112 metrora. Osea, hautsi zuen errekorra, baina txikitu egin zuen, ez? Eta jo, pues, rekord mundial, osea, eta orduan antolatzaileek, zera, ez zuten onartu estilo hori. Eta kendu zioten, bai, kendu zioten errekorra, eta ez zen, sekulan ere ez zen apuntatu errekor hori. Hori urteak pasata, gertatu zen ere bai, zera, altuera jaurti, altuera saltoetan, ez? Salto de altura. Lehen egiten zen rodillo edo tijereta edo ez da, eta gero etorri zen, Fosbury estiloa, Fosbury zen ingles bat, eta orain sorbaldan egiten da saltoa, Da estilo hori, ez? Eta jende guztiak egiten du, atleta guztiek egiten dute salto horrela, ez? Pues hura izan zen lehendabizikoa egin zuen estilo hori erabili zuen lehendabizikoa, inventorea, eta, lortu zuen errekorra, txapela, medaila, irabazi zuen, eta ez zioten kendu, osea, hori onartu zuten. Baina lehenago, jaurtiketa forma, estilo hau, osea, nafar eran, ez zuten onartu. Eta kendu zioten gizon honi, gure Miguel de la Cuadra Salcedori, kendu zioten errekorra. Eta ez dago bakarrik anekdota bezala. Eta, jarri zuten aitzakia, Izan zen arriskutsua zela ikusleentzat. Osea, kontrol gutxi zuela, dirudienez, aitzakia, ez? Eta orduan, jabalina, deitu lez, <laughs> pues igual, zera ikusleen artean erori. Eta orduan, aitzakia ez zen aitzaki hutsa, ez? Baina, total, errekor hori ez zen iritsi, ez zen registratu azkenean. <laughs> Bueno, joango gara bukatzen. Bai. Oso ongi. Pues orduan, ja bukatzeko. Azkenean, zera hirigintza berria egin zen, han osatu ziren eraikin batzuk, Alondegia, Artes y Oficios Eskola, ere bai, jarri zen Vinculo plazan. Handik, anekdota moduan, jaurtiki zen txupinazoa, San Ferminen txupinazoa, 1942an, udaletxea obretan zegoelako. Eta orduan egin zuten handik, gero ere bai handik egin zuten, eta hori guztia. Eta beste azkeneko anekdota, Iruña beti izan da, eta Nafarroa osoa, ez, oso katolikoa, ez? Eta orduan, garai batean antolatu zen Via Crucis bat, oso luzea, San Nikolas zeran, elizatik hasita, zonalde hori hau guzia, ibili, eta bukatzeko Bosquecillon San Lorenzo eliza ondoan. Orduan, oraindikan, han izango ziren, ez dakit, non izango ziren, zera mugak, ez? Mugak, estazioak esaten direnak, ez? Eta hori izan da pixka bat guzia. Eta, bueno, hurrengo egunean zer Ez dut pentsatu. Ez duzu bueno, ba, ikusiko dugu. Sorpresa izango da. Bueno, mila esker berriz ere. Zorregatik. Eta ikusiko gara hurrengoan. Oso ongi. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.